Podemos Euskadiko idazkaritza nagusi kargua uztea erabaki du, Nagua Albak, halaxe baieztatu dio Pablo Iglesiasi telefono dei bidez. Orain, hauteskunde primarioak deitu beharko ditu ahalduguk, Araba Bizkai eta Gipuzkoako zuzendaritza berria hautatzeko. Urte amaitzerako kargua uztea aurreikusi du Albak. Iazko martxotik da idazkari nagusia, Roberto Uriartek dimisioa aurkeztu eta gero hartu zuen kargu hori, eta horrez gain Gipuzkoako batzar nagusietako ordezkaria eta Madrilgo Kongresuko diputatua ere bada. Hedabideen aurrean egindako agerraldian, Albak berak adierazi du estrategia aldatzeko beharra duela ahalduguk, naiz eta duela 2 urte baino indartsuagoa den alderdi morea. 2019ra begira, etorkizunari aurre egiteko alderdiak bere burua prestatu behar duela iritzi dio Albak, proiektuari egonkortasuna eta jarraikortasuna emateko.